Ekainaren 14an euskaraz idatzetako lan baten klasikoen irakurketa jarraituaren beste edizio bat egin da Arriaga Antzokian. Aurtengoan Arantxa Urreta Bizkaiaren Zergaitik Panpox eleberria izan da aukeratutako lana. Goizean Bizkaiko kultura, gizarte, ekonomia, kirol eta politikako hainbat ordezkarik hartu dute parte jendaurreko irakurketan. Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean, erakundeko ordezkari nagusia Jose Luis Bilbao aldu nagusia izan da aipatutako eleberriaren zati bat irakurri duena. Aldo nagusiaz gain ordezkari ugari izan dira jendaurrean irakurle. Juan Maria Aburto, Lehendakaritzako Foru Diputatua, Miren Dobran eta Maitane Leizaola, Bizkaiko Foru Aldundiko euskara zuzendaria eta kirolen zuzendari nagusia, Iñaki Azkuna, Bilboko alkatea eta Bilboko udaleko zinegotziak eta bar. Jendaurreko irakurketaren 5. edizio honetako beste parteide batzuk, Inigo Urkullu, Euskadi Buru Batzarreko burua, Juan Maria Atutxa, Sabino Arana Fundazioko burua, eta Irune Zuluaga, Sabino Arana Fundazioko zuzendaria izan dira besteak beste. Guztira 400 pertsonak hartu du parte irakurketan.